Miluzera. Iazki, jende deixente ikusten dugu Miluze. Bai. Zu guzti duzu gu famatua garela? Zu guztezu? Ez dakit, hor indikadore neurgailu moduko bat izaten da askotan. Famatuei edozein txorakeria eginda ere jendeak txalo jotzen dira. Famatuei, bai. Atxiz! Ondoria zein da? Famatua gara! Txalo gara! Bueno, eta... Publikoa nondik? Publikoa Deriotik! Begira, doministiku egin eta txalo jodiate, Derio esan eta... Bueno, ez dakik txaloa garestiago. Ondarru esan da ez dakit txalo joko duten, baina merezi dute txalo zaparra bat. Begira... Ez antza, Aritzarete famatu bilakatzen, baina oraindik ere jarraitu beharra dago. 10. saioa, Aritz eta Joseba, errekorra gainitzetik gertu, gogoraraziko dugu Miluzen orain arte luzaroen edo iraunduen bikoteak, Mai eta Ainoa ziren, noski, 11 saioz aritu ziren gurekin, eta 11. saioan kaleratu ziren. Zuek 10. egingo duzuek gaurkoa. Orain arte, pilatu dituzuen 1.683 euro, ezakit, horrekin zer egingo dugu, bikote? Aipatzen zen fatxadako obra... Hori zatitxu bat... Bai ez da, ja zati batekin hori, ja zigara puskaka egiten... Nila diruka igual dozta, nila errekorran bila. Errekorra! Hori da helburu berria, oso ondo, eta doministiko ben eta jendeak txalo jotzea, hori ere bai. Ia ba gaur zer lortzen dugun, animo, bikote? Eta gure karetaren remix bat igual, DJs beteta daukagu gaur. Ia da. Talde bakotxen DJ bat. Ah, bueno. Joseba badalako. Ondarrun. DJ edo... MJ, musika jartzaile. Musika jartzaile. Bigarren taldien mutilek zemoduz, Gabon. Oso ondo. Bueno, Imanol eta bainat, Imanol, DJ-a zara. Talde barrinen sartzen az, nire MJ. MJ, musika jartzaile bai? Bueno, naiz da beste izen bat baduk batzuen. Izena? Izen artistikoa. Bai, Gorriontxu eta Lastana. Gorriontxu eta Lastana dago etxien, seguramente ikusten, baina... Eta zuzara Gorriontxu. Bai. Oso, ondo, tibiltzen zari eta guztoko, saltxieta. Bai. Ondo. Gabera hoitzen gabiz. Erto, bigarren saioa gure mutilentzat, bainat diritxu eskuratuta da bai, aurrekuen 240 euro asko da eskuratuta. Bueno, ia beste itxura bat, ezta? Bai. Abentura honek. Euren urrengo saioan, ia trago batzuk hartzeko besteko. Beira? Hori da. Bizkanaka. Urbiltzen danari zio zer eskaintzeko be bai. Ongietorri, mutilek. Eta bikote berri bat. Gurean, Jun eta Katxalin gazteiztik, ongietorri. Eskerrik asko. Zer moduz bikote? Ondo. Urduri xamar. Junek esan du apur bat urduri dagoela. Bueno, uste dut oro hartzarela zu persona urduria, edo egon ezin handikoa ze aritzen da. Bueno, lehen ezkuntza ikasten bai. Bai. Saskibaloi talde batean entrenatzen ere bai. Bai. Gero, gustatzen zaizu, kirola egitea oro har, pinoa egitea gustoko duzu. Bai. Hau, edozein momentutan egiten duzu? Bai. Orain? Orain egin nezake, baina... Baina, momentuz ez du egingo. Violina ere jotzen duzu. Finaleako sailkatuta magara hemen maizen. Bai, ez da. Eta gusta ditxo bat. Bai. Gauza asko, eta horrez gain, gainera, Miluzera ere etorri gara. Kuadrilako lagunak zuek, noren ideia izan da, hona etortzea? Biona, bai. Biona. Bestalde baitaukagu, Katxalin, DJ-ia bera ere. Hasi berria eta musika jartzailea, bai. Musika jartzailea, ja. Orduan, DJ-i ez daukagu bat ere. Baina bikote batean zu ere, ez da? Bai. Nola da? Mendak. Mendak. Bai. DJ bikoa edo MJ bikoa edo dena delakoa. Ondo, segugo bola parranda bat egiteko dano batera dozer. Euskal ikasketak ikasten zu, Bai. Miluzerako oso aproposak. Eta polita, gustatu zait, ze plan duen Ilaski Katxalinek, dirua irabaziko balu edo alternatibak. Esan du, dirua irabaziko banu, gustatuko litzateke Australiara joatea, eta bestela, Saturrarango kanpinera. Bueno? Edo bat edo beste. A edo B, bietako bat egi bihurtuko da. Berez Biona da plana Saturraran, Osa, kuadriakin jutea. Vale. Bueno. Orduan konformatuko zaete. Seguro. Saturraren gustora, seguro. Animo bikote, sorte hon! Eskerrik asko. Ongietorri ez dadila musika eta festa Miluzen grada. Guazen erantzun eman da, bueno, bentsa ditugu, gaurko erantzunak izango direnak, tanta, putzua, itxasoa, intzira, ibaia, iturria. Ondo? Ondo, ia. Ondo? Ondo gon beharko, ez da? Aurrea. Hauxe da, gota. Guazen, denpora. Ederra egin dugu, ez dugu kantinplorarik ekarri, ea topatzen dugun? Iturria. Einaute Lorrietak esan dit, orain eta beti izango garela. Itxasoa. Maritxu eta Bartolo ostiralero elkartzen dira hemen. Iturrian. Atxotitzak dioen legez, goizeko laino gorria gaueko... Tanta. Iturria. Optimistenek lau bakarrik kontatzen dituzte. Tanta. Bai?
Zuek denok urgazti bat ateratzen duten handik nekez. Putzua. Bidean aurkitzen duen guztia eraman ohi dio itsasoari. Ibaia. Sekretu bat, Euskal Herriko gehienak artifizialak dira. Aintzira. Ez sinetxe albistori ez zait bat ere fidagarri egin. Iturria. Ez ondo. Ondo, Ze emaria ekarri duen. Putzu horrek ibaiak itxasoratu dira. 70 puntu denera. Poeta. Bai, ez da? Poeta. Bai. Imanol Beñat, musika eta poesia jarriko dizkiegu, erantzun hauei, eta aldala asko asmatu. Gozen Imanol, denpora. Maialen Txorrauten Olimpiar Jokoetako dantzaleku gogokoena. Aintzira. Ibaia. Gozategikoak ero moduan aritzen dira saltoka plazan sortzen direnean. Tanta. Putzutik putzura. Autokarabanako urztikinak ustutzean sortu dugu nahi gabe, Putzua. bai. Nez munstroaren etxean sartu naiz gaur. Aintziran. Surflarien poz eta tristuraren iturria. Itxasoa. Itxaso hila bizirik dago, eta ez da itxasoa baizik eta Iturria. aintzira bata. Rafting egiteko bi gauza behar ditugu, ontzia eta Ibaia. ezinezkoa da itxasoan zenbat dauden jakitea. Tantak. Osondo, arrantzaleen, osondo. Zinezkoa ez da. Behar da, pazientzia handia. Ia ba. Bueno, zuek azitarede, zenbatzen sekula? Nik ez. Puntuak? Horiek bai. Zenbat? 50. 50! Bai horixe! Jone Kaialin, basiko gara, erantzunak ondo emoten eta puntuak biltzen. Venga, June, urduritasunak entzeko, Guazen, denpara. Gorriz jasten da bat, beltzez beste bat, eta horiz beste bat. Itxasoa. Osondo. Bolivian aldiz, kolore berdea hautatzen du beste honek. Ibaia. Aintzira, Bolivian. Aturrin, iturriak urri. Putzua. Ibaia da. Grazia handia du, gatzik behintzat etzaio falta. Itxasoa. Abesti honi ezin diogu izenburu hau jarri, ze amaizek jarri zion eta. Tanta. Itxasoa, kanta. Ezin dut lorik hartu, erortzen entzuten dut komuneko iturriko. Tanta. Ez dakit zer duen, baina sorosleak ez dio begirik kentzen. Itxasoa. Osondo, Mississippin bizi diren arrainak dira. Hori ere polita, Itxasorekin maiten ditu dagoen soroslea. Tenga de begira. So poetikoa, lemizikoa, ondo, lau erantzun. 40 puntu, ikain. Isil-itxilik proba orain, eta sasoiko aritz. Zondo, asperen bat ere egin gabe. Hartu lekua da, ez momentuz. Aurre hartuta, nabarmen. Ia, lau kontzeptuak asmatzen ditugun. Demora! Imintzio kasita. Vale. Mine, pentsaten, mediko bat, Bai, Bale, bero. pentsamenduk, vale. bai, beraz. Psikiatri, Oso psikologu, Osondo. zezenak, San Fermin, toreadori, toreatzailea, Bai, nola da hori? Bai, Oso ondo aritz. bai, zena esan da hori, Hori, bueno, hortxe dago. pentsa ingot, Bitartea marratzen. Aritz, Txakurre, katu, tigri, bai, segi, bigoti. Segi. Vale, txakurre, katu, tigri, bigoti, panteri, kotxi, Beraz, bai, autobus magikoa, elkartu. katu, kotxi, katetxi, Ez, ja. Pentsatu pixka vale, bat, Joseba. katu bat, kotxi marrun, Bale, zetako da hori, Ari. katua, Hori da. kotxearen katua. Hori da. Auteko katua. Vale. Gurpilerako, bai. Bai. Vale. Rekortadori! Bai! Bai! Buah! Bale! Ondo! Ondo, Ari, testilugaz. Bai. Bai, ondo. Uste dut, baina bueno. uste dut, inoiz hiru ez duzela igarri. Gaur bai. Ja. Gaur bai, 60 jau Oso pasu. ondo, oso ondo. A ber, neu bez berez, holan zezenak ere ikusteko, baina landatan ikusi gendun. Errekortarien showa. Ikaragarria, Bai, segulakoa. Tururut, eta buelta eta aratona. Ondo. Ni behin atera nintzen eta egin zidan zezenak niri errekortea. Zan nintzen, bueno, Imanol, bainat. Sinisten dut. Bai, ez da. Bai. Zantzu zezenak esatze, bueno. Ziko diogu honi gitzajoari. Isil-isilik!
Errekortari lanetan zuek ere, Imanol, hartuko duzu lekua. Ozen ba, ia beste hainbeste. Pozik zeuden, aurrekoak 3 lortuta, lau kontzeptuak asmatzen ditugun. Demora. Emitzioka. Surfa. Snowboarda. Bikain. Marrazteko da hori. Imanol marrazten. Opa bainat, zer da hori? Oso ondo. Jagoia. Egia esan, oso ondo. Urdaila. Izterra. Bai, bueno. Hankatartea. Bai, eta? Zer da hori? Esan da. Tampoia ertetzen zait. Bestiek? Konpresa. Hori bai. Mantekila. Azpimarratu. Azpimarratzailea. Marraztekoa da hori, marraztekoa. Marraztekoa da. Zema lan. Betaurrekoak, igeri lekuko betaurrekoak. Bai, Bai. bai. Ados. Bai. Tira. Markagailua. Bueno, ba, Hau ere- pelotako edo. Bai, izan daitekelako bidea gehiago erakusten genuena zen. Pilota partida batean, 16 eta 5, markagailuak adierazten du. Tira, igeri lekukoa ontzat emanda, uste dut, Ondo. Bai. ondo. Konpresita oso ondo, 60 puntu hau pazuek. June Gajalin! Beste hainbeste egingo dugu. Bai, nino. June gartuko du Bai, lekua? bai. Zora garri, denetik egiten baitu neska honek. Igual Imintzioka tokatuko zaio pinoa egitea. Tokatzen ez bada ere, zuk egin. Ados? Ikusiko nuke gustora. Denbora. Ia, Imintzioak hasita. Aurra. Bai. Titia eman. Bai. Bigarrena. Jan. Nudelsak. Jan, Jan, palillos chinos. Bai. Txinatar bakillak. Bai, eta? Ez dakit. Bai, badakizu Jan. Gajalin. Ez. Zeari da adierazten bera. Ez dakit. Ia, marrazten. Zer da hori? Furgoneta. Bueno, Zer da hori, Jure? Ai. Kotxe bat. Bai? alde horretatik hobeto. Eta? Gasolina. Kargatu. Zer da? Esan Gajalin. Ez, Ze kotxe da? kotxe da. Elektrikoa. Bai? Jarri. Jarri, azkar! Kotxe elektrikoa. Bai! Sartu da! Sartu da! Eta besti jatetxe bazan. Jatetxe txinatarra. Bai ba, detxe sinatarra. Txerria ere prestatzen dute, June, gustatu zait, autoa aurrez aurre margotuta, txerri itxura hartu du. Txerri neta, ondo. Bi! 40 puntu! Ondo. Eta hitz eskutua, bat hor gure hirugarren proba, ondo eskutatu ditugu hitzak, nor duen? Neu barriro. Guazen, Aldaketa. Bortxe, hitz hoiek zeintzuk diren zehatz. Berriz ere aldatu dute, estrategia kontuz. Asumatu beharko ditugu, guazen denpara. Igela, Antzira. handiagoa, Sapoa. laburrago, Apoa. Vale. Oso ondo. tripetan, Mina. aparatuan, Zizarea. gizakiak, Estea. Oso ondo. hasi, Amaitu. Bikain. divertitu, Aspertu. Oso ondo. haserrea, Poza. antzekoa, Alaitasuna. kontrakoa, Tristura. Amorrua zen, Hoxe noan zerrea ez zuten anai arreba gainera, bueno, ez oso asmatu eta hortxe geratu da.
Lau, izezkutuan. Ondo, ez? 80 puntu. Oso ondo, bikote. Lau, oso ondo, hau. Bai. Ia, Imanol Beñat beste rebeste egiten dugu, nortu be? Nino. Venga, Beñat. Ja langa hor goian jarrita, venga, Ua. Beste taldiepe bai, lortu behar dugu. Eskutatuta hitzak eta zuenak badatoz, denpara. Buruan, Txapela. barrurago, Burmuina. pixka kamp. Manol? Encefaloa. Gogorrago, Garezurra. Oso Vale. ondo. azterketan, Gainditu. txarto, Suspenditu. zerekin, Nota. paso. Auzitegia, Epailea. egin, Delitua. kontrakoa, Absoluzioa. Justizia. Herri Beñat, ondo ibili zara. Justizia. Justizia. Oso ondo. Bai. Nahi hori, ondo esan duzu, ñabardura interesgarria da, baina auzitegian egin, justizia egiten ote den, no? Kostatzaigu, Bai. zefaloa eta beste, eta ia esan ditugu, baina garezurra sartu da beraz, 20 puntu zuentzat. Ondo. June Katalin zegoen txanda orain, nordue? Berriro. June, hartu leku mesedez. Bortxe, eskutatu ditugu guk hitzak eta zuek gakoen bidez, azalerazti beharko dituzue, guazen denpora. Paso. Jaietan, Txosna. jendea, Zeledon. paso. Urrun, Gertu. duela, Pasa. paso. Basoan, Zuaitzak. beltza, Kobazuloa. animalia, Basa... paso. Basoan, Zuaitza. Bai, erron dago, gainera. Estima! Parea, Estima. karakola, eta barea. Bai, bide laburra bazen hori, gero festetan, jendea eskutik eman eta kale jiran ibiltzen da. Eta Ai, gu ere, ondo, zego goztelero denerako, ez da? Bai. Ai, momentu baten zego goztelero subkontzienteak hitz egin du hor, nolabait. Kale jiratik bueltan, punturik ez! Pena. Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, trikoaren berbat atozora, añadi. 210 puntu, Aritzek eta Joseba, Imanolek eta Beñatek, 130, June Katalin, 80. Aldeak markagailuetan, nahiko lasai, hitz eskutu bikaina egin eta gero, Aritz Joseba, baina, bueno, komeni... Baina ezin dakit? despista. Bai, hori da, da. komeni eustie. Hitz bereziak izango dira, pertsona izenak izango dira guztiak. Pertsona izenekin osatu ditugu, taulak, adidanok. Aritz, denpora. Alegina, Saioa. jorratzea iparraldean. Elorri. Alegina, Saioa. jorratzea iparraldean. Intza. Manol, Alegina, Saioa. jorratzea iparraldean. Joana. Alegina, saioa, jorratzea iparraldean. Kristina, June, Alegina, saioa, jorratzea iparraldean. Ainara, Alegina, Saioa. jorratzea iparraldean. Sara. Ze demonio, ze... Elorri. Aritz, Alegina, Jaioa. jorratzea iparraldean. Sara. Ze demonio, ze Cristina. Sara, aurrera tatzera bere azetik ibili gara, eta azkenean, errebotean, 20 puntu, ondarru. Pertsona izen gehiago. Imanol, erantzuten zeu hasi, guazen denpara. Behiei aurrera egiteko esaten zaiena. Aida. Lurra iraultzeko erabiltzen zen lanabesa. Laia. Gorria bada lagundu egingo dizu. Alaia. Behiei aurrera egiteko esaten zaiena. Aida, Lurra iraultzeko erabiltzen zen lanabesa. Laia, Gorria bada lagundu egingo dizu.
Gurutzea. Umore ona duena. Alaia. Bikotekideari belarrira susurlatuko diozuna. Maite. Loteria egokituko zaigun ustea. Itxaropena. Liburu batzuen azkeneko hitza. Amaia. Hau bazuek. Gorria, gurutze gorria. Laguntza emango dizuna. Orain harrapatu dugu. Bueno, vale, ere, harrapatu gabe ere, 1 puntu, bikote. June Katxalin, atzien geratu gara, gozatu zegoen tabularekin, pertsona izen gehiago, guazen, June denpora. Bizkaiko hondartza. Laida. Zeruan distiratzen ikusten den zernai argizegi txikia. Izarra. Tristuraren antonimo. Zorion. Jabetza adierazten duena. Nerea. Bihotz honeko pertsona. Aingeru. Basoa, zuaitzez jantziriko lur eremua. Oiana. Ilargia, zaraitzun? Ilazki. Aupa! Gozatu zuen taula. Eta nola gozatu? 1 puntu! Sondo! Bikaina leginduta bere baina ez da nahikoa izan markagailuak honela geratu dira. 230 Ondarrun, Ibarrangelu Gernikan, beste 230 Gasteizen, 180 puntu. Lastima! June eta Katxalin! Lanak oso fine egin bai dituzue, eta markagailuan ez dago hainbesteko alderi, baina besteak ere ondo aritu baitira oso. Zuek pozik? Bai. Bai, bai. Bai? Bai. Guk pena asko ditugu, tartean June ez dugula zure pinorik eta ikusi. Igual plana izango da urtengo udan, Australiara ez, Saturrarango kanpinera joango gara. Seguru. Antxe ingo dugu pino eta tokatzen den guztia. Bai. Oz, pikote? Eskerrik asko, Segi horrelaxe, arte! Bigarren pasea goaz. Ondo danok, triboren berbetan erakustaldiak Oso, egonda. Aritz, Joseba, zelkatu gara, ondo? Ondo. Bai. Erto, begira. Manol Beñat. Bai, ondo, ondarrutarrek, honen bestez, errekorra berdindu dute. Hori da. Ze 11. saioan, lehenbiziko fasera helduko dira, hori daukazue. Oso, ondo. Imanol Beñat, zer? Posik. Posik. Posik, ondo. Zuei errekorrak eta bozako lagu hemen haude, eta... Horrengoz bai. Hori da. Apostutzen naiz, bale. Zora, garri. Gauza asko esan ditugu, gaur miluzen. Ondo gauza asko gainera, egia zan. Txalo ero bat, ez, orain, esango ditugu gauza asko gaizki, ze duela gutxi erronka hori luzatu genizuen, bera, jasi nahiz gaizki egiten propio, erronkaren parte zelako. Gaizki erabiltzen diren hitzak, akatsak, partekatzeko eskatu genien ikusen zulei, jaso ditugu gaizki esandako hitz horiek, ondo esan da baino, interesgarriagoak dira asko gainera. Eskerrak emon partartzen Segulakoa. zuelako. Sare sozialetatik erantzunak irakurtzen, hori Polita. zen neu bakarrik barreka etxien. Oso polita. Ja. Bueno, borrek hartu ditugu eta... Bere zerbait nola esaten den, baina bertsio txarra edo akazduna da hemen definizioetan agertuko dena. Tu jolasien zeupe. Venga. Bai, Aritz Joseba? Bai. Lehenbizikoa zuretzat Aritz, goazen, denbora. Familia honek hausnarketak modu nahasian egiten ditu. Aurnazketa. Hori da. Babarrunak barra jaten ditu pertsona honek. Babarrunak, bai? Barrabana. Barra? Barrabuna. Barrabuna hori bai. Oiaren ondoan izaten dugun maitxoari izena aldatu diote hauek. Maiulasta. Ez da mai? Mesaulaska. Mesau? Mesaulaxia. Mesaulatxea. Taberna edo trabaren arteko nasketa da. Trabena. Trabena. Pertsona honi hegaztirik bereziena honako hau iruditzen zaio. Betxagorria. Ez da, be. Betxagorria. Ez, berez, txori bada. Txantxangorria. Betxagorria. Bitxangorria. Bitxigarroa. Manifestariak honen atzean joaten dira. Kanparta! Bai! Bai! Osondo! Kanparta nik askotan. Kanparta? Bai, nire nase txikitxas beti. Eta mesaulatxea, Mesaulatxea gaina. Betaurrekoak mesaulatxean. Nok jarri zuen, idazle batek, Mikelek jarri zuen, hau, barreka nintzelako, ederto, 40 puntu hau pasuek. Bai. Mesaulatxea. Oso ondo, Imanol, Beñat, zuentzako ere akatxe gehiago. Zuek zuzen erantzuteko, beti ere, noski. Prest? Bai. Demora. Atomoen nukleoa koskabiloekin nahaztu da hemen. Bai? A ver... Bai, motel? Atomoen nukleoa? Potroia. Potroia?
Aitonak aplikazioko argazki guztietan idazten du iruzkinen bat. Facebook. Facebook! Nahiko endredo izaten ditugu hau ongi tolesten. Enredoia. Endredoia, bikain. Patata tortilla osagai honekin edo gabe? Kinpula. Kinpula, bai. Txitxirioak eta garauak gurutzatzen direnean, Garabantzua. bai. Berriz ere beteta eraman nahi baduzu, bueltan ekartzea komeni. Bai. Bai? Tuper baria. Tuperbaria! Janaria hotzotz egoten da bertan. Bai? Firifigoa. Firifikoa? Firifigoa. Bai, sartu da, bai. Sartu dugu, da. Firifikoa. A ber, gauza bat, kinpuli ez da utxarto. Bermion kinpuli da. Horrela da. Horrela da. Politak, Kinpuli izatu honik, Endredoia. Ondo? Esnautakoan horrela izaten da. Oso ondo! Hau pasuek, basigara puntuak biltzen eta orain hieroglifikoekin gehiago, noski. Aritz Joseba enteratu naiz orea izan duzuela. Bai. Eroglio ezagutzen duzue. Bai. Eta? Ore handia da Hore hori. bat. Bai. Ze irudipen? Bintzat reala dela ikutu ino. Misteixo mantenduko. Hori da. Esango berreala dela. Hori da. Vale. Mesedez gorde sekretu, ikasturto osoan ez da pasatu. Zorionekoak zuek. Hori da. Bale, lehenengo eroglifikoa, badator, denpora. Gure baratzekoa da, Nak. bai? A ber, Detekti. Inspe. nor da? Detenak. Ez da? Detektibi, Inspektore inspektori. bat, inspektore bat. Polizia bat. Ez. Zer da hori, sekreti. Sekretanak. Gero, gure baratzekoa da, sodioa naka, bai, espioia, Espinaka. spinaka. Vale. Bai, espioia zen. Hori espioia. Bueno, Lastima. Zer Joseba, gabardino bat edo falta edo... Ba, ez da izan zer. bueno. Ez hauek espero zuten eroglio behin ezagututa, orain ja... Errez. Markaberagoa izango Ez tezen. asko esasmateko dana, biharrak enduko zauela. Ikustezu, ze lagun honak? Bigarren eroglifikoa, denpora. Laborategiko Vale. poteak, Pi berdinu. bai, pi baderantzunen zati. Pi. Poteak. Zer gehi zau? Piku. A ber. Pi Pi berdin. berdin. Ingeles. Piren atzetik zer? UK, United Kingdom. Pi, Erresuma zer batua. ikusten da gero? Berdin. Aurretik? Pixa. Bai? Pixauka. Zer? Pi, isa, da, uka. Zer? Pixa dauka. Vale. Pixa dauka, laborategiko poteak pixa dauka. Isa bat ikusten zan, daren Vale, aurretik. bai. Ondo, Joseba? Pixa da, uka. Eroglio. Eroglio. Hau izan da bere mendekuan, hola bai? Bai. Bai, igor neroglifikoa, denpora. Nork kontatu dizu hori? Xiliken arrebez. Isinek. Isilik. Isi ez. Ixonek. Ah. Bale, bai. Ixo. Isilik bai, Ixo eta ken, barruen alderantziz irakurritan nek, ixonek. Damutu zarete igual eroglio ezagutu izanaz, Bai. Orain berriz ere egurra ematen Ja, ez da hasi da. etorriko, Tal ere bat asmatu duzu, 30 puntu beraz. Baina, ondo, berari dinot, mitoa elikatzen Bai, dauz. Mitoa polita, elikatzen dauz. jetxi da, platora, baina berriz ere gailurrera igo da, Norka agintzen du hemen, argi. Imanol eta bainat, bueno, hau ikusita ja dardarka. Bai. Bai, maila altua daukagu, eroglifikoetan. Lehenengo eurentzat, adidanok denpora. Ikusgarriak dira, Katxanak, Katxalinak. Ez katxan. Nor da erdiko gara? Jakatxan. Kajakiak. ka zelakue. Eta nor da? Kaluzea. Nor da? Katxan. Txanez. Bruce Lee da. K-me-li-ak. Kame bat ikusten zan. Bruce Lee, kameliak. Kameliak ikusgarriak dira. Benetan oso politxeti ez kameliak. Bruce Lee esango luke izan eroglifiko, zu ere. Sartu eroglifiko barruan. Zeibile zer Jackie Chan. Bai, hor Bruce Lee. txanak gora dira. Bueno, kameliarik ez, ia bigarrena Ia. denbora. Korrik atera da,
Atxekena... Herria. Venga, egin ere, venga, egin. Eragiketa. Bale, txe, baden antzun zati. Txerria. Bale. Bai. Atxe. Akenduta txe. Herria, txerria. Ondo, korrikatera da txerria. Egiten du horrelakoetan. Kostata, zelan? Urte asko entrenatzen. Hirugarrena, ergeliziko, Imanol eta Beñatek ez da bizilisten. Venga, hirugarrena denpora. Ez ditugu aurkitu. Lekak. Sontorlekua. Sontorleku. Ia. Gotorlekua. Hori bai. Ai. Son Goku. Goku. Kurik ez go. Behar genuen, gotor lekari kak kendute le, eta kua, ateak. Osondo? Eta torri kenduko den erropa, egoa, ez da? Horreri bai. Horreri bai! Oso ondo, 3-2, 60 puntu! Kontuz, Iguruzeko eskua hemen data. Induzketa lanak, abiatuko ditugu? A ver. Azken aldian ondarutarrak. Ondo dabiltz. Ondo? Gauzetien moduen. Ondo larri dabiltz. Ondo. Laguntza ematen beste bikotekidei, doda hori ere, baina ia, komo inazo lortzen duzuen. Behingo batik, Ia. lehenbiziko eskua, lehenbiziko esaldi hause. Eta enuntziatua, Salvadorren eriotzean izugarri gustatu zaio Rosalen abeslariak. Entzituen, adierazpen batzuk eta adierazpenok ditugu gordeta ezkutatuta esaldi honetan. Gaitezen ba, esaldia pizkanak askatzen. Lehenengo ikurri iberikoak piztu dira. Aritz Joseba, zenbat gelaska ditu xake taulak, 74 edo 48. 74. Zuzen. Ka! Esaldia eskatzeko behar ditugun ka guztiak listo. Zenbat? Hala. Zer dira 3 kolore dituzten katu gehienak, arrak edo emeak? Emeak. Oso ondo. Benekienik hau. Bokala. Oso ondo. Hirugarrena. Zer izan zen Akira Kurosawa, margolaria edo zinemagilea? Zinemagilea. Horixe, Famau. famau, Zetak agertu dira. Famau Rosalen bera ere. Salvadorren eriotzean kantuaren bertsioa ere egin zuelako. Tankerarik hartu diozu esaldiari? Ia, aurrera ingo dugu? Bai, horrea. Simone de Beauvoiren ekimenez, zenbat emakumeek adierazi zuten publikoki abortatu zutela 253 edo 353? 253. Ez! Errebotea, Imanol Beñat! Non jaio zen Kasilda Hernaez anarkista Zizurkilen edo Bermeon? Zizurkilen. Zuzena da! Te. Letra eskatu dugu. Lan erdietara gerturatzen ari gara. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai aurrera. Segi dezagun ba. 2 piztu dira. 2 udalerri hauetatik zein ez dago Nafarroan. Burgu edo Burgi. Burgu. Oso ondo. Isa. Ze ona. Bai. Onak Rosalenen adierazpenak ere, Unkitu gintuzten, unkitu gaituzte. Salvadorren eriotzean kantuaren bertsioa egin da gero. Hemen, izkutatuta daukaguna esan baitzuen Rosalenek berak. Bikote, askatuko dugu? Ez, oraindik ez. Segi ezagun balanean. 2 idazle hauetatik, zein da zaharragoa? Bernardo Atxaga, Arantxa Urreta Bizkaia? Arantxa. Bai. Oso ondo? Bokala. Eta itxura polit Askatu hartu du. dugu. Itxura polit hartu du esaldiak. Zeo zer... Aritz eta Joseba ondarrutarrak ere hortxeari dira. Beste 4 erronda geratzen dira. Baina komodina lehenbailen harrapatzea komeni da noski. Aurrera ingo dugu, Imanol Beñat. Oazen bat, 7. erronda. Kriket ingelesean zenbat jokalari jokatzen dute talde bakoitzean. 8 jokalari, 11 jokalari. 11, ez da? 11. Hori data. Ze argigarria izango den, hau. Bai? Bai. Imanol Beñat, lehen ere tentazioa izan duzu eta? Bai. Askatu nahi duzu oraingoan? Oraingoan bai. Ia, ozen eta argi mesedez.
Kasoia ireki eta altxorra aurkitzea bezalakoa da euskara. Zuzena da? Bai, horixe! Dejo deizuela! Eta dejo deiola Rozalen iberari ere! Bai, komodina eskuratuta, Imanol eta Beñat. Bueno, bat, ze moldaketa zoragarria egin Oso polita. Eta, bueno, ze... Eta ze saiakera, ahoskera ondo imitatzeko, eta bar, txalogarria benetan. Ondarrutarrak berri zortxe. Jakina, mine... Gertu genuen, esaldia baina, bigarren bat ere badago. Imanol Beñat, zuena da, berez. Zuenetik abiatuko baita eskua. Eta hause, enuntziatua. Bota bertsoa, Oiana Bartra. Oiana Bartrak, botatako bertso, idatzitako bertso baten zatia daukago hemen ezkutatuta. Lehenbiziko erronda beraz. Bi, iberiarrik urrarki iztatu dira. Zenbat oksigeno dago atmosferan? 140 inguru, 121 inguru. 121? Zuzen. Ge, Aurrera ingo dugu. beste bi. Manol Beñat, itxaso hauetatik zein ez dago Mediterraneoan, gorria edo jonikoa? Gorria. Oso ondo. B, Aurrera lanean. beste hiru. Zein kolore ez duzu aurkituko transen banderan, zuria edo morea? Morea. I, bokala esaldi askatzeko behar ditugun, I guztiak jarri ditugu. Irutik iru asma duta momentuz, laugarren erronda. Beste bi. Nork zuzendu du Zuro filma, Mikel Gurreak edo Julio Medenek? Mikel Gurrea. Baita hori ere. S, Komo inalen harrapatu duzue, eta puntuak pilatu alizarete. Aurrera ingo dugu. Nork irabazi zuen 2009ko bertsolari txapelketa nagusia, Andoni Egainak edo Maialen Lujanbiok? Lujanbiok. Ostekoa. oso ondo. E, bokala. Eta bertso kontua gaipatu ditugu, baita enuntziatuan ere. Oiana Bartrak. Konkretuki, pantailak euskaraz ekimenerako idatzitako bertsoaren zati bada, hemen ezkutatuta daukaguna. Askatu nahi duzu, bikote? Oraindik ez... Oraindik ez, kontuz. Hortxe mehatxua. Beste hiru, piztu dira. Bideojogo hauetariko zein kaleratu zen lehen? Tetris edo Pac-Man? Tetris. Ez ba! Espaldiko partez, Ondarrutarrak lanean, Aritz Joseba. Bi joko hauetatik zein ez da Nintendok sortua? Minecraft edo Zelda? Minecraft. Oso ondo. Badakiago. Zetak, datoz. Nola, Joseba? Badakizue, Bai, baina puntuak nahi Punto duzue. bitxiak gauzta. venga, segingo. Zenbat Bai? erron dire? Seigarrena egin berri dugu, beste lau geratzen dira. Segi, bai. Jolastu. Jolastu. Ba. Venga. Bai. Epa, Zein herrialdetan hitz egiten dute samiera, Letonian edo Finlandian? Finlandian. Puntu gehiago zuentzat. ba, irakurtzen da esaldia. Eskua Ba. galdu ezkero... Ba, omen dakite. Edo hori uste dute. Puntu pilaketan jarraitu nahi duzue? Edo esaldi askatuko dugu? Segingo. Venga, eskatu ingo. Eskatu engo por si. Saiatu egingo zarete bintzat? Saiatu engo. Ah, claro, bai. Noski, ozen eta argi. Venga, dale zuk. Bai. Euskaraz herri gara, euskaraz bizi bagara. Zuzena da? Bai, oso ondo! Baina, bale! Bikain. Bai. Ginek asko balizu hau, Bai. Puntu asko, Hausart bezain zur jokatu duzu, Puntu batzu gehiago irabazi, eta tira, aldetxo alere, Ondarrun, 120 puntuta komodina. Ibarrangelu Gernikan, 220 puntuta komodina. Besteen puntuek ere balio dute, lapurtzeko. Sokatirara goaz. Sokatiran, Aritz, Joseba, zebuk hasi erantzuten. Azkarra egingo dugu, komodina urrea balio du honek. Goazen mutilek, denpora. Zein da munduko herrialderik handiena? Errusia. Oso ondo. Imanol Beñat, denpora. Dominoaren pieza batean gehienez zenbaki agertzen dira elkarrekin. 12. Bi, zein kirolarik osatzen dute beisboleko talde bakoitza? 7. Bederatzik, zein automarkak darama lehoia logoan? Jaguar.
Peusot, zein herrialdek antolatuko du hiriko zaborra biltzeko munduko lehen torneoa? Gasteizek. Japoniak. Zuriak ez badira zein koloretakoak izan daitezke zein zuriak? Berdeak. Bai. Hauxe da, sokatira. Lehenbiziko errondan, 79 puntu galdu, eta Ondarrura joan mira. Ondarru, eutxi puntu, Guazen, denpora. Singapur eta Sri Lankaz gain, non hitz egiten dute tamileraz? Tailandian, Indian, zer da shiitakea? janari bat. Perretxikoa da. Zein urtetan hasi zuten Amerikako estatu batuek eta bere aliatuek Irakeko inbasioa? 2003an. Bai, oraino 20 urte. Erantzun oso orokorra izan baita Bai, janaria. bai. Zehatzagoa, ja, maila honetako lehiakidei. Shiitakea. Beste zerbait eskatzen dizugu. Ondo, Imanol, baina berriz ere aurre hartuta. Guazen, denpora. Zein mendiri egiten diote referentzia SP-erako tranbia liburuaren SP siglek? Xixapagma, Amerikako estatu batuetako zeineritan zegoen Dania jaialai frontoia. Miami. Miami ondo. Aritz, Joseba, denpora. Alea iakta ez, tesaera, zein hizkuntza da? Latina. Osondo. Imanol Beñat, denpora. Nork idatzi zuen Donostiako martxa? Paso. Raimundo Sarriegik. Zerk egiten du taup? Biotzak. Bai. Eta oso bizkor egiten du orain gainera, Sokatira estua eta bizia ikusten ari baikara. Bi aldetan komodinak. Erabili gabe momentuz eta 57 segundo. Aritz, Joseba, denpora. Nola deitzen zaio? Zitzaion, nahitaezko soldaduzkari uko egiten dionari. Insumisioa. Insumisoa. Bai. Insumisioa, uko egitea da, persona insumisoa. Ondo, bai. Imanol Beñat, zeuen txanda denpora. Amaitu esara zarrau. Ze berri? Ze berri? Zarrak berri. Bai. Aritz eta Joseba, denpora. Aurrei zuzendutako zein talderena da emozio festa emanaldia. Komodina. Ene kantakena. Imanol eta Beñat, zeuen txanda denpora. Zein aldetara ireki behar duzu txorrota ur beroa atera dedin? Eskerreaka. Bai. Aritz eta Joseba, denpora. Zein jatorritakoa da Gioconda Belli poeta eta novelista? Italia. Nikaraguakue. Zein kolore erabiliko zenuke faltsukeria adierazteko? Zuria. Bai. Uf, zer da nau? Ho. Imanol Beñat. Guazen denpora. Zein ondamendi ekologikoren kontrako plataforma izan zen Nunca Mais? Prestiz. Bai. Prestixen petrolio isurketan. Aritz, Joseba, denpora. Eren egun, osteguna bazan, zein egun izango da bihar? Zapatu. Igandea. Ai, zapatu! Komodinik erabili gabe, Bai. Guau! Azteko eta behin txalo eroan, ez? Hau da oso katira! Oso ona, Ikusgarria inork ez du barkatu, baina azkenerako, Aritz, Joseba, 165 puntu zuek. Imanol eta Beñat, 165! Gomiendo txiki bat Aritz eta Josebari, biharko miluzen bestak beste hemen errekorrak eta berdintzera etorriko die. Asko gustatuko datzuie Gioconda Belli zueri, neuk esango txutizen liburu. Asko gustatuko datzuie eta. Eskerrik asko! Oikote! Erne, Imanol eta Beñat, Ondarrutarren agintea zalantzan, eta kiliko lo jartzera etorri baizarete, bi saiotik bi final jokatzera, gaurkoan sokatira estua izan da oso, 165 puntu lortu dituzue, eta denera, 515 euro, pilatu dituzue, ondo dago? Azakua gora, etengabe noski gaur, Erne jokoan, 8.656 euro. Hau da, hau. Imanol eta Beñat, pelikule zaliek, ikusta dituzue, filmak eta? bai. Ondo, ze genero, gustatu? Danetarik, ez? Historikoak oran ikusten. Ondo. Thrillerrak be bai, ona idea. Thrillerrape bai, Emozionalaz. negarra porbetegin. Bueno, animazioa. Dokumentalak niri azken aldiak. Politak. Gaurko eremuak adidanok. Dokumentala, animazioa, besteak. Maian azalduko diren film luze hauek Euskal Herrian ekoitziak dira, eta zuek asmatu beharko duzue ze generatokoak diren, dokumentalak, animazioa edo besteak. Dokumentala,
errealitatearekin lotuta, animazioa, marrazki bizidunak, marrazkiak, eta bestelako guztiak, bale? Un segundo, sorte hon, denbora. Paperezko hegoak. Dokumentala da, animazioa da, besteak. Bai, besteak. Odeiak pintatzeko makina. Animazio izena dezeko apur bat? Pintatzea, Agur esatea. dokumentala igual egitzen dut. Xora. Animazio izena Bai, venga, animazio. Gartxot, konkista, aitzineko konkista. Amerikanuak. Dokumentala, bai. Tasio. Komiki bat ez dago? Bueno, tasio esan garako. Karo, baina, eger ez dago... Bai. Tasio. Bai, venga. Ezagitxo, bestetan besteko gasi esarte, ja azkena dago. Ez da? Igual dokumentala eta gero aldatuko beste batera. Bai. Tasio igual personaren bat. Vale, aldaketara bat. 24 segundo. Pintatzeko besteetara. Vale. Odeia pintatzeko makina aldatu... Odeiak pintatzeko makina nora, karri? Bestetara igual. Ondo? Beste aldaketarik? Izango lan. Bai, txiko du, ez. Ez da, amerikanoak tasio, eske tasio, ez da gira animazio izan. 5 segundo. Bi, bat. Denbora? Zemuz? Bueno, Ziur, bakarra, bai, gartxot. gartxot. 8.656 euro. Miluzeko zakuan, Amerikanuak dokumentala dela diogu. Bai? Nebadan, Elkon, bertan bizi diren euskal migratzaileen historioa kontatzen duen dokumentala da Amerikanuak. Zoragarria. Bide batez esan da. Gartxot, konkista, aitzineko konkista. Ikusita, daukazu pelikula? Bai. Ederra, Bai. Animazioa da? Osondo. Eta lan hau egitera animatu ziren Juanjo Elordi eta Sisko Urmeneta erraldoiak Zantzuko bardoari buruz egindako animazio filma. Negar egin nuen, zineman. Edo. Neu bakarrik. Gartxot ikusten da negarrez. Odeiak pintatzeko makina aldatu egin dugu, azken momentuan, eta besteak jarri dugu. Ez dela animazio bat, ez dela dokumentala diegu. Zuzena da? Osondo. Ikain, Patxo Telleriak eta Aitor Mazok elkarlanean zuzendutako filma baita, 1974an Bilbo Industrialean kokatutako historioa, azte batek margoarekiko pasioa edo deskubritzen du, eta horixe. Tasiorekin ibili gara bueltaka? Ze izango da komiki bat? Baten bati buruzko dokumentala? Bestelako pelikula bat? Tasio? Esango dugu klasiko bat da, Dokumentala da? Oi! Tasio pelikula, Patxi Bizker! Aspaldiko pelikula, Ikaspina, bai! Agur esate animazioa eta paperezko hegoak, bai, dokumentala gunkariari buruz eta bar. Emau, baina, zangurik ez, baina gaur ere lanean, fin, 515 euro irabazi duzu, Eta Migiluze izeneko thriller animatu honetan jarraitzeko aukera ere bai. Apa bikote!